Bueno, askoak ditu moan, nire lehenengo referentia punk musikatik etorri zen. Baina ez da izan eukioten referente bakarrak. Beti gustatu izan txa rock and rolla, gero rapak nazintzan, bluesa, jazza, reggae, incluso musika elektronikia etxa gustau. Dana, netako musikak ez dako etiketaik. Esatutzen moan da zehose o sentiguara zikin dutu, o ez dutu sentiarazten. Nik altuten zuen reggaetoia besti bat, eta kon mesua jaitetxat, eta guztav itxat esaten dauen, eta hoxe, azkenean horrekin gehatuko naiz. Enez gehatuko dan reggaetoia, o hip-hopa, edo dantzala. Berdin jozt, importantiena da ze transmiti jotzun zuria besti horrek, eta ez hainbeste generuak. Zatik, azkenean beti gabiltze paraien, ez? Kezi hau da hau, kezi hau da bestia, kezi hau da no seke, ez importau. Ez importau, zedan. Zui guztau egin baixatu eta transmiti egin botu, eta zuri bete egin botu, ez importau ze generoan, edo ze musika estiloan. Berdin jago horrek, benetan. Benetan. Ni benez konsideraien ni raperoa, ni punkisa, ni hip-hoperoa, ni ese. Ni etiketak eus eta aurriña guki hobeto. Ni konsideraien ez musikan maitale, eta pertsona dozo inkietua, asko guztaetxakona ikastia, eta genero danetatik ikastia. Enez limitau behar esatea como raperoa naiz, o rapa egin dut, bakarrik rapa entzungot. Esatutu den moan, ni estilo danetatik nutritzen naiz, eta dana paritxo izan doz. Naizen pertsone izateko gaur egun. Eta etxat buelta geixoan muten horri. Eta hori, bertziak sortzeko orduan be bai, Hombre, ez dut dena ingo da entzun goizetan musika estilo bakoitza behan momentuako eta behan unia, eta ez da berdina entzutia musika klasika baskileko orduan adibidez, edo gora fan aurretik, edo goizetan, edo momentua gauz azkenean. Edo triste baldin bazautz, musika mota bat entzungo zu, edo alaixo zauzenean beste bat, edo azkenean gure estado de animoan influitzen dago asko bai. Eta hoxe, danetik ikasi da, tio. Danetik. Danetik, benetan.